Akira proiektua pixka bat dator nik uste dut, nolabait intuizio eta pulsio batzutatikan behin egurbilak filma amaituta hortzoenak presente, eta nik uste dut nunago handia esploratzeko, eta pixka bat hasi zian forma hartzen, eta lehenengo laburmetrai bat inun, eta laburmetrai hori oraindik amaitzen nahi naizena, gero nolabait ja pelikula bilakatu zen, ez? Zeon nahi handi bat edo sentitzen un pulsio handi bat, gauaren inguruan nolabait aztertzeko, gaua miatzeko, gau amaigabe baten sartzeko, ez? Nolabait ideia hori beti ontzan presente, ni oroitzen naiz azkenengo film guztitan beti zeola idea hori pelikulak gero eta ilunagoak izateko, ez? Eta orduan, bueno, iritsi zen nolabait momentu baten galdera hori eta zergaitik ezin film bat beti gau ez gertatzen dana, ez? Guztiz iluntasun edo gau amaigabe hortan bidaiatzeko aukera ematen duguna. Alde bat hortik eta bestaldetik nik uste Lemoizko zentral nukleartik. Lemoizko zentral nuklearra Euskal Herrian leku esanguratsuenetako bat, ez? Historikoki izan duen indarragatik eta izan duen esangura politiko, sozial eta historikoagatik basan leku bat baita ere sentitzen nuen, eta hemen Negurbilakekin ere harremantzezan nolabaiteko nahiz eta agian asko hitz egin den gai bat izan den Lemoiz inguruko urruka hori, zeola oraindik ere gaur egun tabu moduko bat leku horren inguruan, ez? Ez hainbeste suposatuzunagatik edo debate historiko batetik, baizik eta gehiago leku fisiko beragatik, ez? Zer gertatzen da horrelako leku bat gelditzen denean eta izoztuta gelditzen denean eta pasatzen denean 50 urte, ez? Eta nik uste dut kuestio hori, zala pixka bat ere, nolabait alde batetik agian gauan intuizio estetik hori eta bestaldetik Lemoizeko tabu hortara gerturatzeko nahi hori, bi pilare horiek esentziala Akira filman jaiotza. Nik uste dut, nik behintzat beti sinistu izan dutela prozesu kreatiboak irekiak eta malgoak izan behar dutela, ez? Orduan, agian beste film produkzio batzun desberdintasunean, on gidoi bat idazten den eta gidoi hori egiten den, ideia batetik datorrena, nik beti sinistu izan dut intuizio batetik abiatu eta intuizio hori nolabait kutsatzen jundadin edo nolabait biltzen jundadin horren inguruan sortzen dian hainbat gai. Georgiako ideia sortu zen Lemoizen ingenun lehenengo gerturatze batetik, ez? Hor sortu zen ideia moduko bat, zeola ofizio bat, agian Lemoiz habitatzeko posibilitate bat ematezuna, zana txatar biltzaileen ofizioa, zer funtziosun leku horrek 50 urte eta gero, ze baliozun. Eta orduan, balio hortatik hasi ginen txatar biltzaileen mundu honetan sartzen, eta ezagutu genuen historia bat, pertsona batena Euskal Herritik oso gazte Georgiara juntzana txatar biltze mundu hortan sartzen, ez? Eta orduan horretik ari hori tiraka, esan genuen, ostia, agian hor badao konexio politu bat, ez? Georgia ezagutzea genuen, ez agian sakontasun maila hundian, baina bai entzuna genuen beti zeola oi hartzun moduko hori, Euskaldunen antzekoak ziala, alde bata bestean gandik etorriko tezan, eta holako teoria moduko batzuk, eta orduan, bueno, iruditzen ari hori interesgarria zela, eta planteatu genuen bidaia bat posible zana Euskal Herritik eta Lemoiz abiapuntu erabiltzetik Georgiara iritsi zitekena eta bi georgiar protagonista izango zitunak, ez? Prozesuak aldatu du hori ere, baina pelikulak beti izan du, agian hirugarren pilareetako bat, ez? Pixka bat atzeago edo eskutatuago zeona, bidaiatzeko grin hori, ez? Gau amaigabe hortan bidaia bat nola izango litzateken. Eta oraintxe bertan road movie bat izango dan edo ez dakiten arren, nik uste dut pelikulak badula bidaia bat, eta Euskal Herria iritsiera edo hasiera puntutik barkatu, eta Georgia iritsiera puntura hori mantenduko da pelikulan. Hasteko eta behin, nolabait nire aurre iritziekin konfrontazio bat. Hori da nik uste dut bidaia egitean helburu nagusitako bat ere hori izan guria, ez? Planteatu genuen momentuan bidaia bat Euskal Herritik Georgiara, hurrengo galdera ingenuna zan eta mapan ikusi genuen rekorrido guztia zan, ez tegu ezagutzen apenas deus pasatzean herrialde guzti horietatik, ez da? Orduan modu bakarra zeon hori hausteko, eta zen bertaratzea, ez? Orduan planteatu genuen bidaia bat itea Georgiaraino, eta egin genuen bidaia hori, eta bidaia horretan hamaika gauza gertatu dira, ez? Batez ere hori, nik esango nuke esanguratsuena dela, zure aurre iritziekin konfrontatzen zaitula. Ze beti sortzen duzu ezagutzen ez desun horrekiko irudi bat, eta irudi hori beti dago lotuta aurre iritziei, entzun dituzun gauzei estianak benetazkoak, eta orduan ikusi ditugu leku pila bat, eta agian interesgarriena eta gero eta indar gehien hartzen nahi dena, da topatu ditugula Lemoiz bezalako beste hainbat leku.
eta hori oso izanguratxoa izan da. Nolabait, ikustia bidaia hortan badaudela Lemoizeko eraikin horrekin oihartzun adin dezaketen leku desberdinak, ez? Eta guantxe bertan, ari horri tiraka egia, ez? Zer da Lemoiz Bosnia baten, ez? Nola emango litzateke antzeko egoera bat, inoiz ez da berdina, por supuesto. Baina orduan iritzait, bai, aurre iritzei kontra ite hortan oso polita izan dela, ezagutu dugulako jende pila bat, ezagutu ditugulako leku pila bat, hizkuntza desberdin pila baten inguruan bidaiatu dela. Eta filmak bere hortan ere badu bidaia hori, ez? Bidaia ez da bakarrik fizikoa, bidaia da kulturala, historikoa, industriala ere, ez da? Eta orduan, bueno, pixkat, guzti hori antolatzen, ze herrialde asko dira, hizkuntza asko dira, kultura asko dira, historia asko dira, eta orduan ikusi nola errealitate, nik uste interesgarria izan dela, errealitate txiki batzuk topatu ditugula, ez? Eta azkenean, errealitate horietara iriste zenean, pertsona horietara iriste zenean, egunerokotasun xume, simple eta normal, ez? Hortara iriste zenean, hor pixka bat aurre iritzi guztiak erortzen dira, ez? Eta topatzen dituzu munduan zehar bere partikularitateekin eta bere zehaztasunekin, baina historia desberdinak, errealitate desberdinetan kokatu denak, eta baintxo bertan bide hori harakatzen nahi da pixka bat. Pila bat, goiti bera. Eta nik uste dut, hola beharko lukela, ez? Hola beharko lukela prozesuak, sortze prozesuak eraldatu behar dutela momentu oro filma, ez? Nik ez nuke jakingo, ez bakarrik sinisten ez detelako, baizik eta ez nukelako jakingo film bat iten, gidoi bat idazten dutena eta gero gidoi hori ejekutatzen edo errealizatzen dana, ez? Nik uste dut filma izan behar dela, prozesua izan behar dela, permeablea gertatzen dan eta bizitzen duen hortara, eta guzti hori saiatu behar dela bezarkatzen eta guzti horrekin transformatzen. Eta pixkat lan hortan nahi gaz, ez da oso lan arraixa. Pelikulan ehuneko zati handiena Europan barrena izango da, ez? Orduan beti komentatu du, pelikulak badula lotura handia Europarekin, eta nik uste oso garrantzitsua dela beste herrialde batzutan grabatzen badeu, beste herrialdetako produkzio etxeak, beste herrialdetako jendea, teknikariak eta bar ezagutzea, eta sortzaileak inkluso kolaborazio hori benetakoa izateko, ez? Azken finean guk ere konstiente izan bergea, bagoazela herrialde batea ezagutzen ez deguna, edo guztiz bertan bizi ez geana, eta bar, eta uste zentzu hortan ezinbestekoa dela nolabait bertako norbaitekin elkarlana egitea. Georgian badakau, eta antzeman deu desberdintasuna ere, ze Georgiara iritsi ginean, jabazeon lan bat indaurretik, produkzio etxe batekin elkartuta gaude, orduan nolabait, nik uste kolaborazio hori oso naturala dela, eta batzutan koprodukzioak ematen dira oso modu ez naturalean, eta horrek zailtzen ditu ere pelikulen produkzioak, baina nik uste koprodukzio bat eman behar baldin bada modu naturalean eta arrazoi bategatik eta pelikularen alde, eta ez produkzioen ekonomien alde, pelikularen alde baldin bada onuragarria izan daitekela. Kinka hori beti existituko da, ez? Ze produkzio etxeak naturaltasun enpresarian enean beti saiatuko dira nolabait alde ekonomiko hori edo proiektuan viabilidade hori begiratzen, ezta? Eta nik uste dut, sortzaileak tendentzia gehiago izango dutela beti, nolabait proiektua irekitzera edo gero esperientzia bakoitza oso desberdina da eta gaur egun ja oso zatitua dago, ez? Eta badet esperantza ere badaudela produkzio etxeak badutenak gaitasuna pelikula ulertzeko eta egokitzeko pelikula egiteko modura, ez? Hori, betiko diskusioa hori da, ez? Zeinek markatzen du pelikula bat nola egiten den? Produkzioaren denborak eta industriaren eta pelikula bat finantziatzearen denborak edo pelikulak berak izan beharko lituzken denborak, ez? Eta orduan hor, erdipuntu bat topatzea ezinbestekoa da bi aldiak babesteko. Pelikula egia berri dazten goitik bera, bidaiak eraldatu du pelikula, eta orduan ezinbestekoa da pelikula egokitzea eta pelikula berritzea bizitakoari, eta nolabait pelikularen aterkipean gordetzea ezagutu ditugun leku horiek, ikusi ditugun persona horiek, errealitate horiek, pixka bat fikzionalizatzea ere, eta pixka bat hortan gabiltza, pelikulan berri idazketa sakon hortan. Eta oso prozesu polita da, oso nekagarria da ere, ze momentu oro erizia pelikula aldatzen, orduan beti da galdera hori noiz arte edo zein da muga edo zerrekin geldituko nahi, hau da pelikula, ez? Nik uste ez daula erantzun zuzenik horrez, beti saiatu bertzea jarraitzen eta topatzen zure erdipuntua zein dan edo zure muga zein dan, ez? Espero dut, sentitzeten buruko mina jutia lehen, eta nolabait sentitzia ja bidaiak eraldatu dela pelikula eta pelikula berri baten aurrian gaudela, ez? Beti ezaten dugu Akira Reborn, Akira 2.0 horre aurrian topatzia ja, nolabait hortik sortzen hasteko ere, ze iritzait guentxe bertan hori aigeala nolabait pelikulan oinarriak aldatzen.
beti ongo gea pelikulan oinarriak aldatzen, pues zentzu baten bai, baina espero dut zerbait gelditzea ez eta goraka sortu alizatia ere eta eraiki alizatia pelikula beste esparru bat. Beti dago nolabaiteko kuestio hau ez, azkenean askotan mugatzen dela ia ze festivaletan estreinatzen desun eta festival horrek ze ospedun. Ni badet sentsazioa eta gero eta gehiago pelikulak topatu behar duela bere bidia, ez? Eta bere leku hori baldin bada jaialdi internazional baten, proiekzio handia duna eta jende asko gerturatu daitekena leku hortara, pelikulantzat hobe izango da eta guretzat ere hobe izango da. Baina ez badu topatzen leku hori eta topatzen badu jaialdi asko txikiago bat, non badagon zinema egiteko beste ikuspegi bat eta gerturatuko den jendia askoz modu zintzoagoan gerturatuko bada, nahiz eta askoz txikiagoa izan, hori izango da bere lekua, ez? Eta orduan nik uste dut hor pixka bat festivalen estreinaldian neurosi hori gelditzea ezinbestekoa dela, nahiz eta asko kostatzen den, ze azkenean zure etorkizuna eta nolabait zure profesioa jokoan dago, pixka bat gelditu behar dela eta saiatu behar dela pelikulak pentsatzen pelikulatik eta ez gero izango duten bide hortatik. Akira da Euskal Herriko inguru baten akabera esateko modu bat. Eta orduan kuriosoa da, ze azken pelikula egiten egin ala, herritar batek, pelikulako aktore esan herritar batek, deitu nindun proposatuz Akira aldatu nahi zuela, ez filmaren Akira. Eta beti amaiera horri buruz, akabera amaiera, horri buruz hizketan jardun ginen denbora askoz. Eta nik esan ez nuen ulertzen Akira hitzak zer esan nahizun, eta gero oso polita iruditu zitzaiten nola posibilitate hori, ez? Euskal hitz bat izateko, baina aldi berean, galdera bat sortzen duna, ez? Nondik datorren hitz hori, uste dut badula hor puntu polit bat. Filmak ere espero detelako amaieraren ideiakin zerikusi bat eukitzia modu batera, ez? Modu batera dialogatzea amaieran galdera horrekin gauaren amaigabetasun hortan elkartzen dira kontzeptuek, eta nik uste dut gaur egun beti gaudela nolabait munduaren amaieran ideia horren pean bizitzen, ez? Eta uste dut filmak ere amaitutako industria horiek, ez? Badula oi hartzun pila bat, eta hor pixka bat lotzen diala edo biltzen diala kontzeptu horren azpian pelikulan ideia asko.